Argindarraren prezioa ikaragarri igo da, eta honen bestez guztiok gabiltza kontsumoa ahalik eta gehien kontrolatu nahian. Gasaren prezioan omen dago gakoa. Gasa asko garestitu da, munduan dagoen eskariak gora egin duelako. Horretaz gain, erregai fosilen kontsumitzaile handiek CO2 isuriengatik eskubideak ordaindu behar dituzte, eta horien prezioa ere garestitu da. Eta argindarraren merkatuan horrek guztiak nola eragin du. Eta kontu zer da, argindarraren prezioa markatzen dauela azkenengo sartzen den teknologiak. Behar baldin badie 30 gigabatio momentu jakin baten, 30 horretxatik azten die, lehenengo beti dauzena martxan. Nuklearrak eta eoliko baldin badau eta fotovoltaikoa, baina geixo behar baldin bada eta berriztagarrixekin ezin baldin bada eta beste iturri denak agortu dienean, ja ez dagoenien geixau, jarten die martxan erregai fosilekin datozenak. Eta horretik garestixenak. Eta horrein markatzen daue danen prezioa. Horrez egiten dau, merkatuen dauen argindarraren prezioa asko igo dala. Oligopolioek jartzen dituzten joko arauetatik harago, energiaren arloan ere beren kabuz erabakiak hartu nahi dituzten geroz eta herritar gehiago daude. Energia berriztagarriak tokian tokikoak erabiltzeko antolatzen ari dira pertsona horiek. Europa iparraldean energia berriztagarrien autokontsumo proiektuak, autokontsumo partekatua eta energia berriztagarrien komunitateak geroz eta gehiago dira. Baina ez Europa iparraldean bakarrik, baita Euskal Herrian ere. Hona hemen horren adibide bat. Bistan da hau ez dela Alemania. Euskal Herrian ateratako argazkia da, Orexa herrian hain zuzen. Herri honetan energia berriztagarrien kooperatiba bat osatu dute orain gutxi. Baina energia proiektu hau askoz lehenago hasi zen gauzatzen. Orain 8 urte, herria bizirik mantentzeko asmoarekin, udalak plan bat jarri zuen martxan. 2 helburu zituzten, herriko gazteak herrian geratzea eta herriko enpresei laguntzea. Horretarako hainbat hildotan hasi ziren lanean, horietako bat energiarena izan zen. Gure helburua hori izan, burujabetza energetikoa, baina pixka bat burujabetza energetikoa ulertuta gure biztanleak eta gure herritarrak babesteko neurri bezala. Azkenean iruditzen zaigu olako herri txiki batek beste zerbait eskaini behar diola bere herritarrei. Azkenean ezin dugu herri handi batek eskainitzaken polikiroldegi edo kulturetxe baten eskaintzan lehiatu, eta lehiatu behar dugu beste gauza batean. Eta iruditzen zitzaigun nolabait sozialki pertsona horiei laguntzea, bai enprese, bai gazteei, eta batez ere familia zaurgarrienei, bazala erronka bat. 2018an jarri zuten lehenengo eguzki panela herrian. Eta 3 urtean, 3 ekoizpen zentro jarri dituzte martxan. Herritar guztien babesa jaso du proiektuak. Momentu honetan 3 produkzio zentro dauzkagu, lehenbizikoa hause bera, ostatuan kokatua dagoena, ostatuan autokonsumitzen da hor gastatzen den guztia, ez dago inungo almazenamenturik eta ezer, nolain nahiko potente dalako horren eskaera, eta nahiko jarraia egunean zehar. Bigarrena frontoiko estalkian kokatzen da, frontoiko estalkikoa 52 erabiltzaileen artean banatzen da, diala Orexako familia guztiak, eta berein artean banatzen dira horko aurrezpenak. 3. ekoizpen puntua Orexako Oiantxiki kooperatiban jarri dute. Bertan gazta, mamia eta ardi esnea egiten dituzte. Eguzki panel horiek sortzen duten energia, kooperatibak eta inguruko etxe batek kontsumitzen dute. Etorkizunean, kooperatibaren eraikin berriak ere hortik jasoko du energia. Egun herrian erabiltzen duten argindarraren erdia eguzki panelen bidez lortzen dute. Ingurugiroa zaintzen dute horrela. Ostatuko panelek azken 2 urtetan sortu duten energia garbiari esker, 517 zuhaitzek atmosferatik xurgatzen duten CO2 kopuru bera aurrezten dute. Gastuan ere aldean nabaritzen dute. Herritarrek sare elektrikotik gutxiago kontsumitzen dute eta hortaz dirua aurreztea lortzen dute. Herritar guztien artean erabaki dute aurrezpen horiek nola banatu.
lehenbiziko onuradunak enpresak izango dira, alegia ostatua eta kooperatiba. Azkenean landa ingurune baten enpresa bat mantentzea oso komplikatu dalako eta lagundu behar zaielako aurrera egiten eta enplegua sortzen herrian. Eta gero familia zaurgarrienek jasotzen dute, familia arruntek baino, goazen esatea, 5 aldiz gehiagoko aurrezpena. Eta batez ere klabea da, herritarrek beraiek izatea erabaki hori hartzen dutenak. Askotan esaten dugu hau ez dela energia proiektu bat, proiektu sozial bat baizik, ez? Proiektu hau guztia pentsatzen eta martxan jartzen ordea, ez dira bakarrik egon Orexan. Goiener energia berriztagarrien sorkuntza eta kontsumo kooperatiba izan dute bidelagun. Guk lagundu dotzau, ez bakarrik autokontsumo horreik definitzen eta instalatzen, baizik eta komunidade bat sortzen. Eta komunidade horren sorkuntzan, bide lagun indotzau azkenengo aztiotan, azkenengo hilabetietan, eta ja erregistrora bialdu dugu Orexako komunidadie. Baina zer dira energia berriztagarrien komunitateak? Ez dute ibilbide luzea. 2018an kaleratu zuen lehenengo aldiz Europak, energia berriztagarrien komunitatei buruzko zuzentaraua. Badia, entidade fisiko eta juridikoak, pribatuak zein publikoak, danok elkarrekin, pertsona hiritarrak, komertzioak, enpresa txikinak, udaletxiak, elkartiak, bizilagun elkartiak, danok elkarrekin, energia baliabideekin, energia berriztagarrien baliabideekin, onura sozial, ekonomiko, zein ingurumenekuak lortzeko helburuz sortuta dauzen gure ustez kooperatiba batzuk. Irabazi asmorik gabeko kooperatibak izango dira, eta bertako energia berriztagarrien baliabideak erabiliz, bazkideek nahi beste proiektu jar ditzakete martxan. Ze proiektu mota garatuko dien? Autokontsumo fotovoltaikoak izan leike, edo energia efizientzia izan leike, edo kotxe partekatuak, edo rekarga puntuak, edo biomasa, berosariak, energia berriztagarrien zerikusia daukon edozein aktibidadein leike, eta ez bat, gurosun danak. Edozein kooperatiba edo elkartek bezala, beren estatutuak edukiko dituzte, eta bazkide guztien artean erabakiko dute zer proiektu garatu. Goienerretik proposatzen dutenaren arabera, bazkideak 5 motatakoak izango dira. Herritarrak bazkide kontsumitzaileak izango dira, eta horiek izango dute erabakitzeko ahalmen handiena. Kooperatibak egunen batean, bazkide langileak ere izango ditu. Zerbitzu emaileak diren enpresak ere gonbidatuko bituzte bazkide izatera. Udalak kolaboratzaileak izango dira. Eta azkenik, proiektua diruz babestuko duten inbertsoreak egongo dira. Komunitatea sortzia, hori oso positiboa da, eta horregatik hor da onura sozialak. Beste onura bada, zaurgarrixak, pobrezian bizitrien nahi be, ate bat zabaltzen dutzie, komunitate hortan parte hartzeko. Ingurumenekua garbixia dira. Kanpoti datorren energia zikina bertan sortzen baldin bertan kontsumitzeko, ingurumeneko onurak seguro diela. Eta onura ekonomikoak bai. Momentu honetan, Euskal Herrian behar dugun energia, erabiltzen dugun energia, ehuneko 93 edo gehiago kanpoti dator, pentsau guzti hori bertan sortuko bagau. Kanpora dirua bideltzen ibili beharrean, bertan geratuko litzake diru hori, bertan lanpostua sortuaz eta bertako baliabideak erabilizaz. Horrek onura itzela ekartzen dau. Orexakoa ez da Euskal Herrian sortu den energia berriztagarrien komunitate bakarra. Geroz eta herri gehiago ari dira energiaren arloan aldaketa bultzatzen, eta herritik bertatik energia berriztagarrien erabilera sustatzen. Hernanin adibidez, energia berriztagarrien komunitatea sortzeko urtebeteko lanketa egin dute eta kooperatiba sortzeko bidean daude. Ziurrenik abian jarriko duten lehenengo proiektua autokontsumo partekatu bat izango da. Zubipe futbol zelaiko telatuetan eguzki panelak jarriko dituzte, 500 metroko bueltan dauden 80.000 etxe bizitzari zerbitzua emateko. Sortzen dan energia, sortzen dan momentuan kontsumitzen baldin bozu, hori autokontsumitzia da. Orduan, zenbat eta energia gehiago, argindar gehiago kontsumitu egunez, orduan eta autokontsumitzeko gaitasun gehiago dukotzu. Orduan eta lehen hau amortizatuko zu zeure instalazioa. Autokontsumo partekatu batek
instalaziotik 500 metro bueltan bakarrik eukileik erabiltzaileak, baina bat baino gehiago baldin badokotzu, herrian hartu zeike. Orduen, energia berriztagarrien komunitateak ez dauko metrotan mugarik, gu jartzen du muga herrixan, eta herri bat 500 metro baino handixeago da, baina horrez dago arazorik. Baina guztiaren gainetik kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Egun behar dugun energia guztia ezingo dugu energia berriztagarrietatik lortu, egungo eredua ez baita jasangarria. Mugikortasunean eta berokuntzan adibidez, lan handia dago egiteko. Aldaketa gertatzeko gizartea aldatu behar da. Orduen gizartea aldatu ezian, ez dago helburu horretara heltzerik. Enpresa handixek eta ingo da hori euren gauzak, baina geure kontsumo ohituratan, geure mundu ikusteko ikuspegisa eta gauza guzti horrek aldatu beharra dauz. Orduan, txikitik handira joan beharra dau eta komunitateak sortzen, apurka-apurka modelo desberdin batera bideratzen. Askoz gutxio kontsumituko dauen eta bertan sortzen den energia kontsumituko dauen mundu bateruntz. Eta guk uste hor dago bidea eta komunitateak, energia berriztagarrien komunitateak hortarako erreminta oso ona dira.